naiz. Eta gau, entxalari arrosa prestatuko dut. Hemen dituzu osagai. Aceite, bost patata, bost arautza, aceitunak, atunak, mayonesa, olioa, ozpina eta gatza. Azteko bost arautza eta bost patata sartu kazuela batean, gure beteta. Gero, eraman zuta. Hiru ordu laurden gutxi gora bera egoste. Egozi ondoren, ozten gutxi behar ditugu. Gero, zuritu ahal izateko. Gutxi gora bera. Zuritu noen, zaltitu eta maztu egin ditu. Orain, osagai guztiak bere neurrian botako ditu. Atuna, aceituna, lau aceituna. Gatza. Eta ozpina. Azkenik, maionesa. Itzararekin. Dena beteta. Eta orain, berriro ere dena nahastuko dugu. Insalaria rusa, goxo. Ea gustatzen zaizuen. Honegin eta agur.